segurazki gure gazti erraria momentu honetan zeruko basoetan dabil, kantari, etxaunekin, eta Atahualpa Yupankirekin, eta Salvadorrekin, Zaiorretekin, eta hor dabil Charles Chaplin eta Cantinflas eta Charlie Rivelekin, nik uste dut hori ikusita ez dauka itxura txarrik, paradisoak. Gogoa ematen du, benetan, han beraiekin kantuan eta dantzan ibiltzeko. Gogoratzen dut Ruper Orborikak kantu batean, sekula belarriko kantaria izeneko kantuan hori izaten zuen. Kantu hori berrera da, bestalde batetik. Gauza asko ikasi ditugu Mikel Laguaren handik eta uste dute horiek gogoratzea ona dala, ez? Batetik nik uste dut berak erakutsi zigula asko tradizioa ze importantea dan, tradizioa maitatzen, tradizioa respetatzen, irakatsi zigun. Eta era berean irakatsi zigun, aurrera egin nahi baldin badugu, ez dela nahikoa tradizio hori kopiatzearekin, ez? Tradizio hori berrinterpretatu behar dela, tradizio hori norberaren eremura ekarri eta gaurkotu eta nolabait ere zure edadeari dagozkion erreferentzien arabera berriz ere jokatu tradizio hori eta horrela, batzutan pentsatu izan dut Mikel Laguak eta Tamarro baten tankerako animalia zala, ez? Atzera begiratzen zuen eta aurrera egiten zuen era berean, ez? Bueno, irudi hori nerea da eta gustatzen zait. Baina bueno, edozen momentara irakaskuntza horiek, irakasketa horiek, ikasketa horiek oso importanteak izan dira, ez bakarrik guretzat o neretzat, ez? Nik uste dut herri osoak ere halako miresmena eta halako ikusten da bazter guztietan kantuak versionatzen direla, jende gazteak interesa handia daukala, asko galdetzen dutela, asko idazten dela, hola ez, alako altxorra elkita ondoan. Nik uste dute bide horretatik ikusten da gaur egun, momentu honetan, omenaldi pilo bat, normalan bezala, eskaintzen ari zaizkiola, bai hegoaldean, bai iparraldean, bai Antiguon, Azteitin, Maragan, Itxasun eta bar luze bat, ez? Gu gure omenaldi xumea egin nahi genduen eta guri dagokigun aldetik pentsatu genduen hitz gutxi esan da honena zala bera grabatutako kantu guztiak, argitaratutako obra guztia biltzea eta jendearen eskura ustea modu errez batean ez gordetzeko eta ez artxibo moduan epitzeko, baizik eta guri gustatuko litzaiguke obra guzti hau transmisio kate begi bat izatea, jende gaztea, umeen gana iristea, eskolatan irakastea, foroak antolatzea, komunikabidea zuen, eskutan baita ere animatu nahi zaituztegu bere obra dibulgatzera. Uste dut ona handia egingo diogula urrengo belaunaldiei honetan ohartzen baldin bagara. Sortzaile handien kualitatea dalako, azizun ere bizirik irauten dutela hilda gero, ez, bere obraren bitartez, eta guk hori nahi izan dugu nolabait ere bizirik bizitza hori eman bere obra plazaratuta, bere obra batera jasota. Konturatuko zareten bezala, Jose Luis Tumeta izan da diseinatzailea, bere aurreko obra guztian bezala, oso asmatua da, Jose Luisen lana beti izan da asmatua, Laguaren mundua, Laguaren universo hori irudikara ekartzeko, simbologia hori nola ekarri duen hain modu maitagarrian batetik, hain modu visualean, hain modu impactantean bestetik, ez? Edut hor, konzentratzen direla, uniberso batzuk badute zer ikusi handia, esoterismoarekin, nahi baldin bada, baina baita ere, momentu honetan Euskal Herria behar duen irudiarekin eta gogoarekin, ez? Gu besterik gabe, hori egin nahi izan dugu, gure omenaldi xumea egiteko, errekonozimentua ere eskaintzeko, gu bizi dela adierazteko.